Eta horrelaxe, ia oharkabean iritsi gara 13. bikotearen txandara. Bai, azkeneko bikoteari eman behar dugu orain ongi etorria. Hauek ere izaro oso gaztetatik, umetatik hasi ziren, 4-6 urterekin hasi ziren dantzan, eta urte asko hauen ondoren, aurten hemen, seguran parte hartuko duten aurreneko aldia dute. Hauek nondi datozkigun, Azpeititik eta Getariatik, Getariako udalerria ordezkatu, Jaun Andreok arditzagun txalo bero batez, Irati Aranguren eta Leire Urresti. Iratik eta Leirek eta Iratik erdilanak egina dituzte, azken bikotea osatzen duten dantzariek, eta bigarren erdiari heldu aurretik izaro, jantzei buruzko aipamen bat bai, ezta? Hori da, bai, eta egia esan, biak ere toki askotan aritu dira bila edo miatzen inspirazioa bilatzeko soinean daramatzatenak egiterako garaian. Hain zuzen ere, Eskiula, Ahetze, Baiona, toki ezberdinetatik lortu dute inspirazioa, eta hor ikusten dituzuen bezala soinean daramatzaten jantzi ederroiek sortu dituzte. Neskak, prest, ez daudete? Bai, harin jakiteko? Aurrera ba, animo! Thank you.